25 urte beteko ditu, edizio berezia izango da, eta bihotzari entzungo diogu. Bihotz kontuetan ondo zabiltz? Bai, Taupadaka hola. kasu honetan gaixotasun kardiobaskularretara edo ikerketa horretara bideratuko baita digua. Baina oso garrantzitsua da entzutea bihotzari. Batak bestea baitakar. Bai, bihotzeko gaitzak ikertzeko baliatuko da. Dirua zuen laguntza beharko dugu, abenduaren 12an izango da egun handia, eta entzun bihotzari, EITB maratoia 25 urte, eta mil luze, ateak zabaltzeko prest, gure lehiakideak badatoz. Pasa barrura. Angi eta Aimar, Unai eta Xabat, Barazi eta Gorka. Gabon. Angi eta Aimar, ze moduz? Ondo. Ondo, 3. saioa. Bai. Finaltxue falta. Bai, hortxe. A ver. Sokatiran ezin aurrera egin, txarto bez, baina. Presaka, Bai, nervixoak da. Bai, ez da? Ezin pentsau. Ze hiritan gertatu zen, Nafarroan. Horrelagoak, bueno. Bai, bueno. Zemendetan txinan. Hori, adibidez. Bai, bueno, Aimar, baina eroso hau eta gerta lasai hau. Bai. Egunek aurrera joan ala. Bai. Ondo, Angi ja eskolan eta fakultadien oso famatuak izango zarete. Kriston. Laiztera autografoak. Hori da, orduen... Eta eskatutakoan sinatuko dituzu edo... Bai. Ondo legoke, famatu horrela gaizto xamarra. Zuri ez. Eutxi beharko diogu, orduen, eta gaur humorea finaleraino iristeko. Badako zuie. Bai. Hau bazuek, ongetorri. Unai eta Xabat, gabon. Gabon. Zuek ondo? Ondo, bai. Lehenbiziko saioan finala jogatu, 350 euro irabazi ditugu. Ez dago txarto, ez da? Ez, bate txarto. Diru horrekin? Afaritxo bat, igual. Bai. Afaritxo bat? Bai. Diru asko irabazita, legia, hemen emateko daugagun guztia irabazita, ze proiektu duzu, Ba, bitu aurten justo 3. mailan eta Erasmusen daude gure ikaskide batzuk eta igual bisitan bat hortik, Europatik. Ondo. Zuek zuen Erasmus partikularra, nola baita, ez da? Hori da. Beste bekarik iristen ez bada, mil luze bekari esker. Bai. Gero nik alare ikusi dut hemen, Cancún, aipatzen dela. Bai, bueno, hori... Hor Erasmusa ikasten ez zain horrari, ez da? Hori da zuek prestatutako beste bidai bat. Beste proiektu. Zagoa irabazi zero, Cancúnera ere bai. Gainontzean Unai, ikasketak amaituta, kirol zientziak eta zertan ikusten duzu zure burua? Oraindik ez dakatik. Nahiko lan? Xabatek? Nire gustatuko litzaiteke prestatzaile fisiko izatia. Igual pilotarien eta? Ba, ditu, txarra ez. Egurra emateko orain beste aldean jarreta, ez da? Adibidez. Pilotarri izateko bidean ere bai. Animo, bikote, zorte hon? Eskerrik asko. Eta etorri barri, gure bikote berria Garazi eta Gorka zen moduz. Ondo. Garazi, nondik, zatoz? Horeretatik. Eta Gorka? Zizurkildik. Eta non batu zarete, non ezagutu zarete? Ba, unibertsitaten. Klasekideek? Bai. Zikasten? Politika eta bera soziologia. Max Mix, Angi eta Aimarren moduen. Bai, hor lekuren batzutan egon zarete batera, eta ja lagun eginda. Noren ideia izan da Gorka, miluzera etortzie? Ba, nik uste dut bina. Bi gentozen ideia horrekin da elkartu da eta bai jatea. Ederto, udan begirale lanetan eta bilizarete bai bat eta bai bestie? Bai. Ze moduz? Ondo. Ondo, guztua, umekin oso guztua. Zenbat urtetakoak edo? Ba, denetik. Aildunekin egon, baina azkenen txikikin etezea eta... Bai, ni berdin, banitun batzuk 9 urtekoak, baina ez datzuk 12koak, ja. Ondo, tamen esaten dugu askotan, ez da? Dirutxue lortuta bidairen bat egin, eta gustatzen zaigu kanpotik egotie, egon da zauzi, Garazi? Bai. Bastante gustatzen bai bidaiatzea, orduan, diru irazten baite bai, interrail bat, ego. Baina, hala ere, hemen jarrita dukagu, egon garrala leku askotan, estatu batuetan. Washingtonen ibili zara? Bai, Seattleetik gertu. Zer egiten? Ba, nuda pasatzen familia batean. Jo, ze ondo. Gorka, holan, bueno, zu baserri baten. Bai, bueno, bai, proiektu bat bada gintzat. Iparraldeko baserri baten? Bueno, egon nintzen aste betez, baina, bueno, ez, gero bai baserri bat erostea eta, bueno, ba, proiektu propioa. Hori da zure asmoa? Bale. 8.000 ez da baserri handia baserri bat hartu eta bertan lanean jardun. Bai, ez dakit, proiektu modun. Igual politika ikasi baserriak gobernatzeko. Oida. Ondo? Baina zer, oinarrirako ia balio duen. Telatua ordaintzeko edo. Abazuek, ongi etorri gurera. Bueno, telatua ikusi egin behar nola dagoen, baina diru pixka bat badaukagu, Gaur, Megiluzen zakuan jokoan. 9.750 euro. Pasa gozonak. Eta publikoa ere alde. Lehiakide honak? Baita publikoa ere. Azkoitiarrak. Azkoitiarrak, barratu. Jo, zer esan dut. Ez. Azkoitiarrak. Urola institutuko lagunak. Geldi, Izoztuta beratu dira. Broma gutxi hor. Garazi Gorka?
Broma gutxi, bueno, aukera asko orain, aukeratzeko. Tribuaren berbak, ikusi potokumeak. Guk potokumeek. Potokumeak iritsi berriak nahi izate dute, Ondo. Angi eta Aimarri Zigarri. Ikusi-makusi, oso ondo. Eta tribuaren berbak berriz, Unai eta Xabat entzat. Ondo? Primeran, Angi Aimar. Begiak eta ondo zorroztuta. Bai. Bozen ba, hauetxek, jolaserako zuen elementuak. Arkitektura, dantza, zinema, argazkilaritza, literatura, musika, pintura eta eskultura. Ja ba, demora. Angi, musika. 6. Argazkilaritza. 5. Dantza. Bi. Pintura. 7. Ondo. Arkitektura. 8. Zinema. 5. Literatura, Aimar. 5. Eskultura. 1. Musika. 4. Argazkilaritza. 4. Bai. Dantza. 2. Pintura. 7. Ondo. Arkitektura. 1. Hori bai. Zinema. 3. Ondo. Literatura. 5. Eskultura. 8. Eta musika. 6. Ondo! Erko, besarka eta guzti merezi du. Un punto, pasuek. Unai eta Xabat. Tribuaren berbak, ondo? Bueno. Berbak, badatoz. Animalien hotxen izanekin egingo dugu jolas. Denpora. Astoaren horroa, Unai. Inka. Ardiaren oiua. Balaka. Txerriaren hotxa. Kurrinka. Usoaren murmurioa. Murrusa. Astoaren horroa, Xabat. Inka. Ardiaren oiua. Balaka. Txerriaren hotxa. Kurrinka. Usoaren murmurioa. Karraka. Astoaren horroa. Inka. Ardiaren oiua. Balaka. Txerriaren hotxa. Kurrinka. Usoaren murmurioa. Urruma. Zaldiaren oiua. Irrintzia. Belearen hotxa. Kakara. Astoaren horroa. Inka. Ardiaren oiua. Balaka. Txerriaren hotxa. Kurrinka. Usoaren murmurioa. Urruma. Zaldiaren oiua. Irrintzia. Belearen hotxa. Karraka. Olioaren oiua. Kakara. Behiaren oiua. Murruxa. Haupa. Zer ikusten ari garen, Eta animali guztiak, balakata, errintzikata. Ospatu, zeun puntu zuentzat ere bikain. Ondo? Arati gorka ikusi duzu, Ondo? Hortzak ez dutu behar zuek ere. Txirritatxok, egia zan hau topikoetan zer daiteke, laguntza behar omen du moda kontuetan eta. Bueno, Beste gauza batzutan, estereotipotatik eta aldentzena, kasu honetan, txirritatxok behar du. Bai. Jantzkeran eta laguntza pixka bat, laguntzeko prestuek. Beharko. Ja ba, hauetxek hitzak eta oinak, eta guazen. Buru hausteak izaten, Ditut. arropa kontu. Gorka? Honekin. Erosketak egitera, Joan da. zer erosi ezin, Jakin. neurriko zapatak Aurkitzeko. izan dudan, Lanarekin. bihar bulegora joan, Beharko. etxeko. Pijamarekin. Zer, garazi gorka? Ondo? Eroso? Bueno. Bueno, Bai. beste uneko bat nahi zuie? Beharko. Ia zertatu den? Ia zertatu den? Bai, bai! Puntu opazuek! Ze maila, Euneko estatistikak. Horretara etorri gara. Bai. Ona gara, Jon, eta gabetu zare, baina. Imintzioka beste egiteko prest? Imerko. Angi eta Aimar, hartu lekua ba, Unai eta Xabat, bestaldean. Eutxi hoiei, Hiru kontzeptuak hortxe denbora. Sagarra. Bombilla. Bai. Bikain. Dantzaria, balet dantzaria. Zora garri. Denbora dago, Ia. Zer da? Espagetiak. Ez. Kaneloiak. Ez.
Hotza, izozkia. Ez. Flasha. Ez. Ea, nola, bikote? Moztu... Venga, ondo. Moztu... Adibidez. Izotza. Ondo. Zer da? Bota proposamenak zuek. Tua... Ai... Bai zer egiten da gero horrekin? Tua... Ba. Ah, Jateko. bueno. Ai. Ondo hori ginen. Zagateko tua... Tuboa, jateko tuboa. Bueno, badauz. Fua. Hartu leku, Bai, txurron bat eskozo, beto. Baina, txokolate da mustita. Bai. Txurroa. Txurroak. Txurro saltzailea bezeroa. Zaren zaleak edo? Bai. Bai. Bai, Tuboak. Tuboak? Bombilla biztu barik, baina Bai, ondo. bombilla asmatuta bai. Ondo. Bi, berrogeina, hau pastuek. Nahi da xabat. Irukoaren bila? A ver. Hartu lekua ba, Garzi eta Gorka bestaldean. Bigarren erronda. Oazen, bizi. Denbora. Apo nahi. Telebista, golf, Ez? kristalera puskatu, Ez? Bate bat, Ondo hori da, frontoia, batea, Pala. Ez. tenisa, Ez. Urrun. puskatu, Bigarrena. masatu, Bai. zabaldu, Nor da? pizza egiten duna, Bai, zertan? pizza egiten nahi den, labera sartzen pizza, Ez. zabaltzen, masa Masa zabaltzen. Bai, zabaltzen, bon, ondo. Horea egiten, bai. Bai, bikote? irakaslea, laguntzen, irakaslea karrautzan, Bai, ara. amona, Bai? Bai? amona eta periodika erakurtzen, laguntzen zerbait hartzen, amona, Ondategian arrautzak bat. Amona eta bilo batxo, edo aurtxo bat eta sutondoan ipuina kontatzen ari zen. Ega, sua. Bai, nazarri xamarra zen, edo ezakit. Gonga ondo, unai, ez dut Bai, asmatu. gonga zen instrumentua. Gong. Hemen ere demora bukatzen denean, gonga Bai. entzuten da, ba? Bueno, bat, hogeina puntu. Bueno. Garrazita Gorka, ja, leku hartzeko zain. Zer dagoazue, aktore bokazioa edo? ez. Ea, badaukazuen hartu lekua, mesedez. Hain eta Imar bestaldean, hirugarren erronda. Hirugorik ez da izan, ia orain goan. Demora. Lo, gaba, Lo esnatu, iratzargailua. Iratzargailua. Oso ondo. Ah, vale. Ume txikia, untxia. Untxia. Untxia, azenarixua. Untxia jaten. Ez da untxia. Arratoia, gaztaia. Untxia? Ez da untxia. Xagua. Bai, bakit, joder. Hori, Untxia, Xagua. Arratoia. ez, Katua. Garrazi, ez. Untxia. Ez da untxia. Hamsterra. Hamsterra? Ez da. Kobaia. Ez. Jateko da. Hirugarrena. Guardasola. Turista gidaria eta- Turista gidaria erakusten. Turista gidaria eta turista. Turista Turista taldea, eta gidaria nongo gidaria. Turista Donostikoa. taldiana. Giriana. Turismo bulegoko. Bai. Museokoa hori bai. Dios. Eta orain, bai, Angeli galdetuko diogu, beran etxien urtsintxari untxia deitzuten diogulako. Urtsintxa zen. Urtsintxa. Urtsintxako janian, Jauzika. adazkatik adazkara. Eta handik bai, oso ondo gabestu nahi duzu museo. Baina, bi, ondo, berrogeina puntu. Ezkerrik asko. Deitu zidaten, Pantxoak eta Peio, baina... Egiteko? Bai. Itzulerako diskoan kolaboratu? Pantxoa Peio eta Antxon. Orain elkarrekin. Anjaimar, eroglifiko batzuk. Bai, asmatukuz? Angi, baina... Bai, Nola, aktibatzen den, Dios. Mira, garra hori. Lehenengoa, denfara. Ez niri bere izena. Aipatu. Bai! Urreale!
Gaztainu kimikoa, hau, igaitxek aldatzen du, ai. Pa, musu aurren izkeran, eta tu. Lanak ondo banatuta. Aimarrek asmatu, handik erakutsi, hor dago, hor. Atera, eroglifikoa. Oso ondo, bigarren eroglifikoa denpara. Ez ustean harrapatu ninduen. Dakarrak. Ez? Zehaztu? Kartak... Dabatak. Bai? Batabak. Dabatekoak. Tu, bota zoze, dabak. Zehaztu. Batekoak bai. Eta zehaztu, eta ez itxutu. Dan, Durangoko azokan dan batekoak. Dan batekoak hartu zuen ez ustean. Bueno. Bankideo, jarri gar diogu Angiri pulsometro bat. Taupada bien neurtzeko, ondo, berroita gar puntu. Esan! Ondo. Una eta bat. Para bat eroglifiko zuen txap, Bai, Lehenengo bat, denpara. Kusin bat jarri ezazu. Ia ze ikusten da? Orpian. Pianoan. Ia pi nolakoa da. Handia. Nolakoa da pi? Handia. Ez? Az egin da dago. Hori da berezitasuna. Azpian. Pultsazio bajuxiagoak hauek, Saiatu, bikote. Ia bigarrena irudimena behar dugu hemen be, Venga, denpora. Ordu bete pasa dut. Ian. Lanean. Ez? Nolakoa da? Zurezkoa, egurrezkoa. Aitzurrean. Ez? Zurezkoa esan zui ez. Zurez baderantzuna zati. Aitzurre. Handik asmatu. Zurez eginda dagoen, in. Zurez ain. Puntuak ere zeuen zain ziren. Ez abateri iritsi? Garazi gorka. Bestien eroglifikoek zer? Ondo? Bueno. Batzu bai. Ia ez da buenak. Lehenengoa denpara. Azkura daukat. Bela. Bai? Bela harrian. Bai? Belarrian. Bai? Ikaslan zeri bela harrian dago, belarrian. Erto? Ondo. Horrela funtzionatzen dute, eroglifikoek? Bela harrian, belarrian, hortxe dago, ondo. Garazi gorka bigarrena denpara. Txokolatezkoa bai goxoa. Do, re, mi, fa. Egia... Zer esate horrek? Ja, fa. Fa baderantzuna esati. Bai. Nor da? Nor da? Ez da ditortzen digu. Mr. Bean. Bean fa. Mr. Bean, eta nola esango luke berak ingelesez hitz egiten du, egiari tru, esango lioke trufa. Ogia da izketan ez genula, ikusten hemen. Horpia jartzen eta bai. Ondo berroita bar puntu. Ez hori egiten? Keinu hau, baina. Erne, zazpiki bat idali digu, Kike Amonarriz jaun agurgarriak. Venga, txalo bat emoza. Txalo, Kike, honen adibidea. Ganera! Badakizu ikusle zutxua da. Noski ba. Estimatutako titularra, hala dio etxera iritsi zaion Gutun Azalak. Azpeitiarrok, Erne, ea amaitutakoan zer ulertzen duzuen, Estimatutako titularra, eta jarraitzen du. Ematen zaion ingurumen ezaugarria, DGT ezarritako ondorengo kategoria bati dagokio. Ibilgailu kategoria batean edo beste bat barne egotean haren erregaien eta DGT-ren zerrendan adierazitako isuri mailen arabera zehartuko da. Ingurumen ezaugarria aurreko haizetakoaren beko eskuineko angeluan jarriko da. Ulertu? Wow! Ez da Mr. Binek ere. Haupa, Kike, eskerrik asko bialtzeagatik, egon daizula. Wow! Gogorra, Gogorra, alare, D bat, dauka, Kike? Bai, Osedez, Berritu autoa, Kike? Kike, kotxe bat iratzen. Aurrera! Aurrera. Baina, Aimar, ondo?
Bai, No, bai. beti Taupadak aurrera. eta Angi? Taupadak? Guain, kalma baino. Aktibatuko dira segituan, egitziko eskua. Ez eman amore, Angiri esan harrik ez dago. Zein herrialdek ez du egiten muga itxaso beltzarekin? Erromania, Bulgaria, Errusia edo Armenia? Bulgariak. Rebotea. Armeniak. Zondo. Erre batzuk eta ze bokal? A. A. Angi Aimar, entzun. Euskalduna sentitzen atzera, sentitzen atzera, goazen euskaran mintzatera itzen da. Lana bai, dantzare bai, oso ondo Angi. Ze musika estilo egiten dute Kilimak taldekoek? Rumba, bachata, saltxa, soula. Rumba. Zarantzaria, Euskal Herriko rumba. Oso ondo. Bokala? E. Ene horri laguntzeko? Epa. Aurrera. Bilboko zein artista dago 72 kilos izeneko erabiltzailearen atzean. Enekien Bilbotarra zenik. Oskar Alonso, Leire Llano, Alain Urrutia edo Alazne Arratibel. Alain Urrutia. Zerotea. Oskar Alonso. Instagramen eta oso Ah? arrakastatxua. Ah? Beste bokal bat? U. Ez eman amore. Probatu? Edo aurrera, ba? Aurrera. Ze kanturen bertsioa egin du honenak, adimentsuk. Ordaindu beharko dute, nik ez diat inoiz esango, iregin beharra zein da, Guau. nik aspaldi Guau. Ze abestiren bertsioa da? Jotake. Fuh. Aitor Golosa beletxean. Bokala? I. Bo, zuitxura txarrik horrek, Ez eman amore. Askatu ingo dugu. Bai? Zia. Bai. Tunelik luzeenak ere irtera du amaieran. Tildo. Ez azoia. Ondo! Oina! Ondo, ederto. Unaixa bat, errebote askorik ez dagoen, irazagonari eusten diozuen, komodina jokoan, bigarren eskua gomendio bat, da. Zeibaik neurtzen du 5.000 kilometro baino gutxiago. Nilo, Mekong, Amazonas, Mississippi. Mississippi. Errebotea. Mekong. Ondo. Zuzen. Ederra. Bokala? A. Unaixa bat. Zeitz kenduko diogu, esnebeltzaren ondorengo kantuari. nire bihotzera, nire babesera, heldu aurrezatoz. Gaur erdia azken argia, lehen argia egun sentia. Bai, vale. Egun sentia. Nire babesera, egun sentia, heldu aurre. Beste bokal bat? E. Eta aurrera. Zenbat eskola eta fakultatek osatzen dute EHUren Bizkaiko kampusa? 4,715. Zazpi. 10. No? Bokala aukeratu zuek ere? O. Unaixa bat, entzun. Y por eso yo canto esta canción, una de amor que nunca existió. Non sortu zen Kaparrak taldea. Aretxabaleta Bergara Arrasate Oñati. Aretxabaleta. Kaparrak. Atxabaltarrak. Bokala? Ir. Askatu edo beste ronda bat, azkena? Beste bat. Ba, azken erronda didanok. Komodina jokoan. Hauetako zein ibaik zeharkatzen du Baiona. Aturri da, Bidasoa da, Urdazuri da edo Uabia da. Aturri. Oso ondo.
Bokala? Bokala... Eta gomendio bat da, unaixa bat. Komodina eskuratzeko aukera. Bai? Saiatuko gara. Zerua argi badago ere, eduki aterki bat... Venga, non? Lotxean. Non? Kotxean. Bai, zesan hau. Zesan duen, ondo, komodina. Garaki Gorka, beste komodin bat. Ja ba? Zer erakutsi nahi dugun eta 3 puntu. Zein mugimenduren barruan sartuko zenuke argazkiko artelana? Espresionismoa, pop artea, surrealismoa edo impresionismoa? Pop artea. Bai. Bokalak. Baukeren artean, A. Eta entzun! Nork sortu zuen Brown Eyed Girl kantua? Van Morrison, Jamie Cullum, Tom Jones edo Ray Charles? Jamie Cullum. Bertsioren bat igual? Van Morrison. Van Morrison. Berto. Belfasteko goleoia. Oh yeah. Bokala? Ez omen du jotzen hau. Eskatzea jote beti kontzertutan, Brown Eyed Girl, eta berak. Ez. Ez du nahi. Nahi duena egin dezala, noski. Aurrera? Nongo albisteak irakur daitezke noaua dizkarian? Amurrio, Zunbila, Zubiri edo Usurbil? Zunbila. Zunbila? Amurrio. Esterregote bat? Usurbil. Usurbil. Berto. Bokala? Kabatzuk, eta bokala? I. Zupezuz kontaten txistiek. Konta txistat eta ez du kontaten. Zer izan, Van Morrisonek. Platanoarena da, nik ez ja kontatu dut. Zer erakutsi nahi dugun, bikote? Aurrera ba! Zenbat aldiz esan du Nachok Q? 4, 5, 7, 12. Bai? 7. 7? Bost. Bost? Ondo. Ondo. Sofin. Bokala? U. Laugarren erronda. Zer erakutsi nahi dugun? Baldakizue. Azken erronda ba. Ze hizkuntzatan da jatorriz, edo ze hizkuntzatan du jatorria, pretzel hitzak. Alemaniera, Ungariera, Poloniera, Daniera. Daniera. Alemaniera. Ahí está. Ese, bokala? O. Zer erakutsi nahi dugun? Azken aukera. Edo komodina banatzen dugu, do bapez? Ogor motoreak eta... Ogor motoreak, Ogor motoreak eta... Ogor motoreak? Opor dotoreak igual? Bai. Opor dotoreak eta diruzorro gutxa, itxurakeriaren seinale eta... Komodinik ez, baina markagailuetan honela daude kontuak 350 eta komodina handik eta imarrek. Unaixa bat, 300 eta komodina, 280, Garazik eta Gorkak. Zein da zuzena adidanok, puntuetan nahiko berdindutagoaz? Ia zer gertatzen den, lehenengo errondan. Anjaimar, zeduk erantzaten hasi. Emakume batek zuzendutako filmak dira. Amama, American Psycho, Lady Bird, Irati, Pianoa, Lost in Translation, 20.000 erle espezie, Akelarre, Amaren eskuak, 3 gezur, Mamma Mia. 20.000 erle espezie. Estibaliz Urresolaren lana.
Pianoa. Jen Campion, Zelanda berritarrak. Amaren eskuak. Mireia Gabilondoren lana hau. Ze politxek irurek. Lady Bird. Ah. Lady Zan- Bird. Greta Gerwigek zuzendua. Unaixe Mama. bat. Asier Altunaren lana daba. Garazita Gorka. Mamma Mia. Philida Lloyd, ingelesaren pelikula. Hiru onak bitxarrak. Ezin. American Psycho. Psycho. Mary Harron, zuzendariaren lana. Garazi Gorka. Hiru gezur. Anamurugarren Nafarraren filma. Azken aukera. Komodina. Noski. Eta komodoinak dio. Lost in Translation, eunda berroita Sofia puntu. Coppola-rena. Anki eta Imarrentzat. Unaixa bat. Zeu kasita. Greziar mitologiako jainko eta jainkosak dira. Greziar. Gaia, Artemisa, Demeter, Euridice, Zeneo, Urano, Poseidon, Hera, Dioniso, Atena, Ariadne. Artemisa. Eiza eta Basoen, jainkosa. Ariadne. Ariane ere euskaraz Kretako printzesa zen hau. Izaki, alegia. Dioniso. Matxaren eta ardoaren jainkoa, greziar mitologian. Poseidon. Itxaso eta ozeanoetako jainkoa. Jaimar. Urano. Zeruaren jatorrizko jainkoa, bai. Unaixa bat. Atenea. Ez, Atena. Atena. Jakinduriaren, estrategiaren eta artisautzaren jainkosa. Euridice. Triziako ninfa baten izena da hori. Unaixa bat. Era. Ezkontzaren jainkosa. 60 punturekin planto egiteko aukera. Bestela beste bat asmatuta komodina daukazue, bai. Planto egingo duzue? Bai. Oso ba, leguzkanpo Zeneo genuen, 60 puntu, Unai eta Xabatentzat. Garazi Gorka, 3. errondan Kanadako hiriak dira. Frankfurt, Edmonton, Victoria, Ottawa, Fredericton, Toronto, Dayton, Quebec, Whitehorse, Juneau, Halifax. Victoria. Kolumbia, Britainiarrean, bai? Quebec. Ondo, Ottawa. Ontarion. Toronto. Ontarioko hiriburu hau. Whitehorse. Whitehorse. Yukon, provinciako hiria. Komodina. Komodina. Komodinak dio. Edmonton, Alberta, provincian kokatutako hiria. Garazi Gorka. Juneau. Estatu Batuetako Alaska, estatuko hiriburua da hori. Jaimar. Bota lasai. Dayton. Bueno, Unaixa bat. Halifax. Eskozia berriko hiria, eta Venga, osatu. Frederickson. Frederick Sean. Ondo! Ondo! Eunda berreita puntu, Unai eta Xabatentzat. Marka joak, 5 puntu Anjik eta Imarrek. Unaixa bat, 510, 280 Garazik eta Gorkak. Garazi eta Gorka, lastima. Gaur iritsita. Eta gorfu. Bueno, esperientzia laburra, baina zer nolakoa izan da Garazi? Onai. Bai, Intentsoa. merezi izan du. Bai. Ondo Gorka. Gero lastima, hemen plan batzuk proiektuak ere bagenituen. Besteak beste, Baserria begatu erko. baserria finantzatzea eta, bueno, Bueno, beste leku batzutatik. Bai. Ze Gorka, proiektu hori egi bihurtuko da, edo?
Beharko, Baserrian non jarri nahi duzun eta ja argi daukazu? Ez oia ez. Bueno, etxetik gertu nahi baino. Prezioen arabera eta ikusiko dugu. Bai. Bueno, zuek segi fin behintzat, Leioako kampusean ikasten, eta ea berriz ere topo egiten dugun. Apazuek, gero arte! Final erditan! Aina eta Aimar, ondo? Bai. Baizta? A ver, finala, porque... Ia, eutxe orain. Aurrena ea sokatira. Baita. Hortxe bestaldean baitira Unai eta Xabat. A ver. Tiralari, aurrekoan asko tira egin baino, utzi zen egiten joaten bestei. Bai. Orduan, lasaitasuna, konzentrazioa, batzen gaitu zen emozioak hori guztia, puntu gutxiago Ainik eta Aimarrek zuek erantzuten lehenak, ados? Bai. Ados. Hartu lekua, sokatirera goaz. Denbora. Zein motatako eraikinak dira Ingalaterrako cottageak? Etxeak. Bai, etxe bizitzak. Nola du izena La Oreja de Van Gogh taldeko bigarren abeslariak? Amaia. Ez, Leire gozio esan du, Leire Martínez. Nafarroako zen merindadeetan dago Tafalla. Paso. Herri berrin, zenbat talde behar dira gehienez sokatiran aritzeko? Bi. Bai. Etiopiarekin batera, ze herrialdetakoa da jatorriz Arabika kafea. Arabia. Yemen, zenbat estaturen artean dago banatuta Kurdistan? 3. 4. Herberetako ze hiritan dago gobernuaren egoitza? Paso. Hagan, zein da Anarrita Alberdiren izen artistikoa? Anari. Oso ondo. Ze herrialdetan dago Mato Grosso do Sul estatua? Portugal. Brasilen dago. Afrikako zein estatu sortu zuten estatu batetako esklabu askeek? Paso. Liberia, Gipuzkoako zein udalerriren auzoak dira Aia, San Martin eta San Gregorio? Aia. A-Town, zenbat alde ditu dado batek? 6. Bai. Zein zuzendarirena da barkatu Do the Right Thing filma? Paso. Spike Lee, zein da atletiken historiako golegile nagusia? Unai Simon. Zarra, zein euskal hiriburutako auzoa da Adurtza? Paso. Azteiz, ze ikusleri dago zuzendua ETB irukatea? Aurrak. Bai. Ondo, Gipuzkoako zein udalerritakoak ziren Odio eta Basura taldeak? Andoain. Errenteria, zeren inguruan egoten dira elektroiak? Protoiak. Nukleoaren inguruan. Nukleoa, protoiak izan da aurrena, zein enpresa publikoak ematen du Hendaia eta Lasarte arteko tren zerbitzua? Euskotren. Euskotren. Zenbat disiplina ditu gimnastikak? 6. Osondo? Zein eraikin motatan zegoen girotuta 74 telesaila? Paso. Zaharren egoitza batean, ze esan nahi du italierazko formaggio hitzak? Bai. Gazta jaten joango dira orain. Formaggio. Tartetxu bet hartuten, Unai Xabase moduz? Ondo. Ondo pena, finalera ez izaikatu? Bai, pena, bai. Programan oso ondo. Bai. Bai. Urrengo miluzerako prest? Bai. Hau pasuek! Baigote! Aimar eta Angi, finalean, ondo. Bai. Sokatiran aurrera eginda. Ondo, merezita. Bai, Ondo. Zaio gogorra, Kosta zaigu. Ono, iritsi gara. Bai, eskenien. Eta kostata iritsita, kostata, baina akaso zakua eraman. A ver. Ia? Gaur, jokoan, 9.700 eta 50 euro. Iuapa! Kostata, baina txalo jo dut eta. Azpeitiarrak, publikoan gaur. Etxeko ideialdia aplikazioaren bitartez gurekin bat egiteko. Aimar Angi, ze zenbaki, zapatatan? 38. Nik 42. Ondo. Antxon zuk? Ni 46. Rota, zei. Ondo. Zuk? Ni 41. Basari holan zapatak eta... Fetitxista, uste nuen? Batzuk asko estitatzen die, Bai. zapatakin eta oinekin eta. Basari holakuek? Ez. Igual baliogarri izango zelako. Aimar Angi, sorte hon. Bai. Eta erabili burua bebai, alturak edo, auskalo. 40 zenbakitik berako oin zenbakia dute. Venga. Denpora. Diego Maradonak, bai edo ez? Ez. Nicole Kidman. Robert Redford. Kylie Minogue. Pelé.
Shakira. Demi Moore. Billie Eilish. Audrey Hepburn. Messi. Simone Biles. Egiaztatu egingo dugu. Bostakatx. 40 zenbakitik berako oin zenbakia dute. Beste talde berde, bai. Simon, venga. Bai, dale. Akatz bakarra. Venga, va, zinda. Vale, berri izan, de acuerdo. Diego Maradona. Ba, proba egite dugu. Ez, beste dako. Emat, bai. Shakira probako, Shakira. Bai, dale. Amaikako osatuta! Bai, horixe! Anger, Aimar, 1000 euro. Zuena dira momentuz. Aimar eta Angie. Sakurako bidean kokatu gara, urrezko galdera. 2024ko Unity by Hard Rock iragarkian hartu dute parte bik. Nortzuk, denpara. Nicole Kidman eta Billie Eilish. Bai, venga, vale. Zemugos? Urrezko galdera... Bota du. Ya está. Baina oso ondo zenbakietan. Bikain. Ondo? Bai, marretan ji. Amaikakoa, ondo kokatuta, 1000 euro eskuratu dituzu. Horrek esan nahi du, Sakurako bidean kokatuta zaudetela. Sakuan, miluzen, 9.750 euro. Kontuz. 9.750 euro. Billie Eilish, Nicole Kidman. Iragarki baten. Mediatikoak oso. Iragarkia, ikusi duzue? Ezaguna egiten zaizue? Bi emakume hauek izan da? Etxera ia 10.000 euro. A ver. Aimar, Angie. Bikain, orain arte egindakoak. Aimar, Angie. Nicole Kidman, Billie Eilish dira? Shakira eta Messi zirean hau pasuek! Aimar eta Angie, Sakurik, baina 1000 euro bai, jau,